Eta gaurkoan udalekuetako kontuak izanen ditugu mintzagai, Euskaraz Blai udalekuako bezagutzeko aukera izanen dugu, zuzendariaren eskutik, Julen Egaña, arratsaldean eta ongi etorri. Arratsaldean. Bueno, konta iguzu, Julen, pixka bat gure burua kokatzeko, aipatu beharra dago, udaleku hauen barruan bi proiektu desberdin dituzuela. Hori da, bi proiektu gainera bat aurtengo nobedade bezala atera dugu. Gure ohiko udalekuekin jarraituz, ja 8. edizio daukagu aurtengoa, eta horiei jarraipena emanez, 7 eta 14 urte arteko aurrei hori zuzendatuko udaleku ez gain atera dugu beste proiektu bat, proiektu ibiltaria, kasu honetan gazteentzako, 14 urtetatik 18 urte bitartean. Beraz badago, batez ere bi proiektua desberdintzen dira adin tartearekin. Hori da, batez ere bai adin tartea eta gero ere bai atera dugu proiektu berria, ikusi dugulako nolabaiteko hutsune bat gazteen artean, ez dagoela olako ekimenik gazteen artean, eta iruditzen zaigu benetan behar hori badagoela, eta badirudi gazteek ez dutela udalekuetan joan nahi. Eta ulertzekoa da, zeren udalekuetan azkenean aurren gauza dira. Horregaitik saiatu gara moldatzen eta egunerokotasuna eta programa bera ere haien interesei eta haien nahiei nolabait egokitzen eta ahalik eta programa potenteago bat, mugituago bat eta bare egiten beraientzako. Azaldu iguzu lehenik eta behin, aurten eginen duzuen proiektu berri hori, 14-18 urte bitarteko gazteentzako izanen da, ez? Nola egituratu duzue? Proiektua hasiko dugu Oiartzungo Arritxulo aterpetxean, Aiako Harrien hor magalean. Bertan igande arratsaldean elkartuko gara, pixka bat elkar ezagutuko dugu, eta bertan lo egin eta gero, hurrengo egunean mendiz, bakoitzak bere motxila gainean hartuta, Arantzara joango gara. Arantzatik, saiatu gara ere, bai ibiltaria izateagatik, ez izatea egunero ibiltaria baizik eta uztartzen ekintzak edo jarduera nolabait divertigarriak zen ibiltari horrekin, ez? Orduan esan dudan bezala, lehenengo egun horretan Oiartzunetik Arantzara egingo dugu, baina bigarren egunean ja Arantzan geldituko gara eta Arantzako zuhaitz parkea bisitatuko dugu goizean eta espeleologia egingo dugu arratsaldean. Hurrengo egunean Arantzatik Mendaurrera igoko gara, bertan bibak gaua edo izango da nolabait aterpetxeetatik kanpo egingo dugun gau bakarra, eta hori bibak gau egingo dugu, barbakoa moduko batekinan, eta euria egiten badu ez du inporta, zeren Mendaurreko ermita ere bertan daukagu, hasi hori ere aurre ikusia dago. Hurrengo egunean Mendaurretik Behintzara jetxiko gara, Behintzan lo egin da gero, hurrengo egunean Lehurtzako urtegietara joateko. Lehurtzako urtegietan egun pasa egingo dugu, lehenago goizean konkis moduko jinkana erraldoi bat orientazio jolasekin eta egingo dugu, eta gero atxaldea bertan pasa eta gainera egunak laguntzen baldin badu askoz ere hobeto. Eta gero azken egunean, edo azken goizean, Behintzako lezealdeko bazuloa ezagutuko dugu, beste kobazulo bat, baina Arantzakoarekin ez dauka zerikusirik, eta egia esan ederra da ikustea horren distantzia gutxian nola gure geologia aldatzen den, ez? Eta horrekin ja, larun bat eguerdian, gurasoak etorriko lirateke edo etortzen dira, bila hori da Behintzara. Lehenengo aldiz egin behar duzu hau, orain arte adin honetako jendarekin ez zarete egon, gazteekin? Hori da, orain arte ez dugu lanik egin. Ez dugu lanik egin, proiektu honetan, bai igual urtean zehar, udaberrian, Arantzan batez ere gazteekin lan egiten dugu, baina udaran eta horrelako proiektu bat eta horrelako logistika behar duen zerbaitekin lehenengo aldia da, baina aipatu behar dugu lantaldean begilale batez gain, gida bat ere joango dela, mendi gida profesional bat, eta beti ere izango dugula kotxe de apoio, nolabait laguntza kotxe bat, edozein ez behar baldin badago, pues ekin batera hori laguntzeko. Noiz eginen dituzue
proiektu ibiltari hauek. Bai, txanda hau abuztuaren 20-tik 26-ra izango da. Txanda batean zentratu gara, batez ere geroz eta aur gehiago, bertan, gazte gehiago kasu honetan, kontzentratzeko. Osongi, eta izen emateak irekita daude oraindik? Izen emateak oraindik irekita daude, nolabait kupoa bete arte. Gehienezko kupoa daukagu 30 gazteetan jarrita, oraingoz 10 dute izena emanda, beraz txanda aterako da, baina oraindik abuztu arte jendeak hori da aukera dauka. Osongi, zer ikasten dute gazteek horrelako proiektu batean parte hartzen? Eta zuek? Eta guk ere, bai. Guk berai, baina askoz ere gehiago. Hori oso hori ziur, azkenean esperientziak ederra dira. Baina, nik uste gauza pila bat, zeren eremu asko ikutzen ditugu, bai bakoitzaren autonomia, esan dugu bakoitzak bere motxila eramango duela, bere gauzak nolabait kudeatu behar dituela, eta azkenean hori garrantzitsua da, motxila bat egiteko garaian, ez eramatea beharrezkoak diren gauzak bakarrik eramatea, beraien janaria ere eraman behar dugunean ere bai arrazionatzeko erak, ura, eta gero, azkenean bat alde lana, bata bestarekin ondo eramatea, gauzak ezagita aguantatzeko kapazidade hori, eta sofrimendu ere kapazidade hori, esan nahi dut. Ez da oso proiektu... Ez ditugu beldurtuko. Hori da. Ez da inondik inora, edo nork egin dezake, baina bere exigentzia puntu bat ere badauka, ez? Eta gaina ze garrantzitsua denez, gurasoen babesleku horretatik ateratzen. Hori da. Batez ere hori, da nik uste gaztentzako dela etxetik ateratzeko era oso eder bat, eta hezkuntza personalerako aukera bat, ez? Eta gainera, bakarrik baldin badatoz, edo binaka, edo talde txikitan baldin badatoz, normalean askoz ere aberatsagoa izaten da gero sortzen den lantaldea, eta egia esan hori. Nik uste bakoitzaren hezkuntza dela puntu klabea edo gehien baloratzen dutena bereiek. Aipatzen duzunagatik ere testu inguruak eta egiten duzuen ibilbide horrek ere laguntzen duela bai paisailean, oso polita izanen dela, eta baita ere euskaldun eremua den leku batetik, ibiliko zaretela. Hori da. Azkenean hori aipatu behar da ere, Euskaraz Blai proiektuaren barruan dagola, beraz ardatz nagusia euskara dela, eta euskara bultzatze hortan, ez? Egia da kasuistika desberdinak etortzen zaizkigula, normalean eta zorionez gaur egun ia gazte gehienak eta aur gehienak dakite euskara eskolatik, baina kasuistika oso desberdina da, ez? Batzuk datuzte euskara gutxien egiten dutelako herrian eta lagunen artean, beste batzuk euskara ziten dute ikastolan eta gero lagun artean gazteleraz, eta badaude beste batzuk gaztelania asignatura gutxa bezala daukatela, ez? Orduan kasuistikaren arabera, moldatu behar gara ez hortara, eta egia da, zuk ondo esan duzun bezala, inguruak ere asko laguntzen duela, bai Arantza, bai Beintza eta bai Oiartzun bera ere herri euskaldunak direlako, gure dinamika guztiak euskaraz direlako, eta azkenean nolabait deskonekte hori egiten duzu, ez? Beste mundutik eta komunikabideetatik batez ere gaztelaniaz direla, eta isialdia igual gaztelaniaz bultzatzen digutela. Eta azkenean diferentziak esan nabaritzen dira, ez? Arlo horretan. Gainera, aipatzen duzun aldetik, batzutan adibidez Iruin herriaren kasuan, gazteentzat udako sasoi hori batzuetan euskara praktikatzeko oraindik zailagoa bihurtzen da, euskara dutelako bai ikastolan, eskolan, eremu horretan, eta hori ez dute udan. Claro. Hor gertatzen dena da, eta jende asko galdetzen digu, nola egin aur edo gazte batek, euskaraz egiteko, bultzatzeko. Eta gu oinarritzen gara, bai aur txikietan eta bai gazteetan, oinarritzen gara aurrak eta gazteak bere autua egin behar duela, hau da, ezin duzu inor obligatu edo behartu ezer egitera. Lehenagoko aizu euskaraz egin, hori utzi behar da, zeren gainera nire ustez
kontraproduzentea da, ez? Eta zeguri ditzen hori bidea denik. Horregaitik eta hortan oinarrituta, aurre edo gazteak autua egiteko momentuan ikusi behar dugu zertan oinarritzen den, eta oinarritzen da bere esperientzietan. Esperientzia positiboak bizi izan ditut hizkuntza batean, eta esperientzia negatiboak edo ez horren positiboak bizi izan ditut beste hizkuntza batean, ez? Orduan, autua egingo dut beti esperientzia positiboak bizi izan ditudan hortara, ez? Komentatzen zenun bezala, azkenean euskara eskolan egiten badut bakarrik eta arlo akademikoan egiten badut bakarrik, eta zoritxarrez gaur egun eskolak eta hezkuntzak duen krisia ikusita, aurrak ez dihoazte gustora edo gazteak ez dihoazte gustora eskolara, ez? Orduan, hortik ateratzen direnean, aisialdia gaztelaniaz egiten dute, batez ere komunikabideak eta arlo hori igual gaztelaniaz dagoelako, ez? Gehien bat zoritxarrez, ez? Beraz, gure filosofia da, esperientzia positiboak biziaraztea aurrak gero autua egiterakoan balantza orekatu egon dadin, ez? Eta iruditzen zaigu hori, euskaraz bizita eta aste guztia bizita aurrak eta gazteak egiten duela edo egin dezakeela gutxienez, ez? Ez dakit ondorio hori atera, euskaraz bizi dut, euskaraz ongi pasatzen ari naiz, euskarak ere badu arlo akademikotik aparte, badu balio bat eta badu erabilgarritasun bat, ez? Eta hori, nire ustez, hori sartzen dugu edo germentxo hori sartzen dugu gaztean, gure helburua ja, beteta dago. Bueno, konta iguzu hau izanen da gaztei zuzendutako udalekua, baina gero aurrentzako ere baduzue. Hori da. Txikiagontzat. Hori da, esan dizudan bezala leno, aurten ja 8. edizioa daukagu, tamalez 8. edizioa inongo laguntzari gabe administrazio publikoaren gandik, baina gu gurean jarraitzen dugu euskara sustatu nahi honetan, eta euskara ardatz duen udaleku bakarrenetarikoa izaten, naiz eta denborak aldatu eta kompetentzia oso handia da, batez ere hori 7 eta 14 urte arteko aurren eskaintzan. Eta hori, eta eramaten ditugu aurrera Arantza eta Behintzan, normalean 2 taldetan banatzen ditugu, 7-10 urtekoak Behintzara joan ohi dira, eta 11-14 urtekoak Arantzara. Beraz, txikiagoak izate dituzu herri batean eta pixko bat helduxagoak. Hori da, azkenean ulertzen dugulako eta normala den bezala 7 urteko aurrak behar batzu ditu, nahi batzu ditu eta 13-14 urtekoak beste batzuk, ez? Beraz, batzutan elkarrekin gauzak oso ondo atera daitezke, baina normalena izaten da bere adineko aurrekin hori gauzak elkarbanatzea eta bizipenak izatea, ez? Beraz, horregaitik ikusten dugu, behintza toki goxoagoa bezala da, babestuagoa bezala da, ekintzak eta ere bideratzen ditugu haientzako, eta gauza berdina Arantzan, baina kontrakora, ez? Arantzan nolabait askatasun pixka bat gehiago daukate herrian ibiltzeko, herri pixka bat koskorragoa da, eta azkenean dauden ekintzak ere bideratuta daude batez ere eta espezifikoki beraientzako. Nolakoa da egunerokotasuna? Pentsatzen dut ezberdina izanen dela, ez? Txikiagoekin? Hori da. Proiektu azkenean berdina da, baina herri bakoitzeko errealitatera moldatu behar gara, ez? Azkenean, Arantzaren kasuan adibidez, ondoko herrian, Igantzin, igerilekoa daukagu. Behintzaren kasuan ez dago igerilekurik inguruan, baina Lehurtzako urtegia ditugu bertan. Beraz, adibidez, igerilekuaren ordez, Lehurtzara joaten gara, ez egun pasa. Baina oso leku polita, ez? Oso. Egia esan, ezagutzen ez duenarentzako, baina guztiz gomendagarria. Orduan, olako detailetxoak kenduta, proiektua gutxi gora bera, hori berdina da. Gure web orrialdean nahi duenarentzako egunez egun nolabait programak eta jarrita dago eta ekintza guztiak hori ikusteko
ikusteko aukera dauka, baina, bueno, egia esan hori denetari dugu eta gainera egun bakoitzak bere tematika dauka, ez? Os badugu egun bat hori uraren eguna edo igrilekura edo lehurtzara goazena, beste bat kobazuloaren eguna, beste bat baserriaren eguna, baserriari bisita egiten diogu, taloak egiten ditugu, taloak jaten dituzte bakoitzak, bueno, berea egin eta berea jaten du, ikusten du zertan datzan eta nola egiten den taloa, ez? Baserri bat ere bai, baserri bat ere bai, eta bueno, eta azkenean jarduerak eta ekintza guztiak, esaten dizuen bezala, hori web orrialdean daude, egunero. Hori ikusi dezakegu, zena xehetasun guztiekin. Oso ongi, izen ematea ere irekita dago, txanda ezberdinak dituzue. Bai, hori da, kasu honetan, ekainaren 25 hasiko gara, igandetik larunbaterako txandak dira, 6 egunetakoak, eta ja dagoeneko txanda gehienak beteta ditugu. Aipatu behar dugu, hori ekainaren 25etik hasita, abuztuaren 5 arte, astero daukagula txanda. Oraintxe bertan, libre gelditzen dira plazak, lehenengo txanda horretan dira, 25etik uztailaren batera, uztailaren azkenekoan ere bai tokia daukagu, 23etik 29era, eta azkeneko txandan abuztukoan, uztailaren 30etik abuztuak 5era dijoaztenak ere, hor plaza libra ditugu. Beste guztiak, ez zorionez, dagoeneko ja beteta ditugu. Oso ongi, eta beste norbaiti argi gelditu ez dualin bazaio, udalekoetako webgunean hor baituzte xehetasun guztiak, eta dena eskura dute, ez? Hori da, hori xe da. Oso ongi, Julen, mila esker, animo udalekoetan, lan desentu duzu eta gonbidatuta zaude nahi duzunean berriz ere parte hartzera. Ni esker.